zezango izunik, 40 asko gehiago gabe, 41 ja hasi zen janari falta. Kaleko jendiak orduan begosia ikusi zula. Basarrin sortzezan beti zeo zer. Baina kalian gosia. Eta gosia hundila gaina. Jateko igez, hobi igez, olio igez asko, azukurare gutxi, miseri baten. Arrotza prehitzeko gore olio igez, eta nik amona zen nahi. Nik arrotza prehitikoa behar dela eta arrotza horien pasieta izaten zen. Arrotza bai, betxean olioak eta bazien da. Arrotza eta... Bueno, prueba ingoit, uragin, prehitzean da, uragin, prehitzean arrotza. Egote ginen, txiki ginela, alkarren azeti zai, amunak noiz sustarra utziko, konpota itzen aizala, sustarua jateko. Eta gara jen, gu jaten gendun orduan, baita asa sustarrak. Da, oan, egile esan da txerreia jate zituen gauzake bai. Rasinamentua, kola makina biderre ondo naiz. Olioa noizik eta ben, azukria noizik eta ben, patatak, eta garrantzuak, babarrunak, baina dena batean ez, noizik eta ben gauza bat. Eta kolan neon bihartzen nun, eta bukatzen zanien ekartzen zutena, atzien zeudena bat egabedegatzen ziren. Eta horregatik, goizeko bostetan altxetzen duen naiz ni, kola joateko. Razionamentu nemate zizuen, oi koskor bat. Ola, bola borobil bat, ola prrrrrra jute zen, kurpila bezala. Guajango zuen, txakurrak etzu jaten. Nik batzen ez goatxatzen agixakua, olako boiluak ematzen zituen, eta zuri jez gaina, beltza. Eta uagoizien jatezun, da enguztin ogoipe. Miseriek. Olako koskor bat, akordatzen naiz nahi. Olako koskor bat amak eman, oila, eta deskuitu nintzen bezala sekatuak eman. Gabe gehatu nintzen, hau amorra zeilua. Ogila, etxan izaten da, ogila beltza eta ondarra bezala kosia. Guk nola gendun tabernako, jende bagin ungu jendiak, enpresetako nausik eta oletortze ziena, zea xamarrak, gaur, haik egertze zuen behako gizurila. Eta haik aldetxe zuen guk kondarra, haik uste zituen kondarra jaten, zurila. Oain talua porluko hartzea, orduan por necesidad.